hau izan zen, prozesua izan zen, justu elur jaio aurreko udara hortan, ez, pixka bat, paroia egin nula, ez nitun kontzertu asko hartu, digamos, taldetakok, eta, etxen hasi nintzen nire proiektuari nola eman forma, ez? Hau dena, itxasoan elurra, diska, grabatu aurretik. Eta horra hasi nintzen, pixka bat trasteatzen, esan dezu bezala, looperrarekin, nola inal izango nituen komposatzen nintzen abesti horiek gero ni bakarka ni joanean, eta pixka bat hortikan hasi izan dena, eta erosi nituen aparato batzuk, eta etxen hasi nintzen nire pedalera montatzen, futuro baten ere ikusten ulako bakarrik joatea izango zala bide bakarrenetarikoa behintzat proiektu hau pixkanak aurrea ateratzeko, ze taldean jutea gaur egun tamalez oso zaila da, eta gehiago musikari profesionalak nahi badituzu eraman, ez? Orduan, garbi neukan bakarrik jotzeko asmoa neukala, eta horra hasi nintzen nire trastoiekin trasteatzen, ez? Abestiei nola ateratzukua looperrarekin, looperra da grabatzeko aparato bat, zuk grabatu dezakezu, nahi dezuna, horrea entxufatuta daukazun edo zer, eta adibidez erritmo bat grabatu dezakezu, ez, tum-pat, eta hoi pedalakin, hankarekin ematen diozu noiz hasi grabatzen eta noiz geratu grabatzen. Eta hortikan aurrera berak egingo du, tuntuka, eta zu horren gainetik joango zara gauzak. Horrek zailtasun bat dauka, dala perfecto inbar dezula lehenengo aldi hortan. Ze bestela, hori temazu, 5 minutua gorrela joango dira.